garrantzitsua ez azkenen. Gu ja urte baterola atre behar deu kotxean gidatzeko permisoa eta ez dakit iruditzen zait beharrezkoa azkenen istripuk eta hola ekiditzeko. Guzti askotan kotxea da, divertigarria, igual Donostia juteko eguna pasatzea dela, baina ere kontunan hartu baitugu dagoen arriskuk eta ekitaldina ondo ikusten dira. Hementxe galdera. A ber, zeintzuk dira istripu batek ekarri ditzakeen ondorioak? Heriotza. Bai, hori bai. Bat heriotza. Lexioak. Bai. Ondo? Bestere bat? Zerbait buskatzea. Oso ondo. Bueno, bastante divertigarria da, hola, jendeakin interaktzea eta hola, eta agia esan, hola bete informazio igual, hobe iristen zaizu, mundu oso ondo. Hau gustatzen gehiago ze, gehiago, hitz egita konta hola, galderak ite zitu, zerbait originala zen, eta jendeak ordu nola kaso egiten zuen. Bueno, pentsatzen jarrita, agian abiadura ez da horren divertigarria ere. Zuentzat gauza askoz komplikatuagoa da, zuek ez daukazue ordezko piezarik. Hori ez zait bat ere gustatzen. Kotxea eta motorrak ez diela jostailu bat eta burukin joka behar deula erabiltzen ditugun. Zerbait igual tristea eta detoka, baina beharrezkoa. Beharrezkoa. Esango non interesgarria.